Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Atal berritzetik gorputz mamitzera. Eta azpititulua. Eman zuen berea atzoko Iruñako finalak. Itxura guztien arabera aldaketaren finala izango da, naiz eta jakin une bakoitzak bere aldaketak badituela. Maialen Lujanbiok esan zuen agurrean ordea, aldaketak batzuetan nahi baino beranduago etortzen direla, kristalezko zapaia ez da soilik puskatzen hiru bertsolari emakume sartzen direlako finalera, baizik eta norabide berriak mai gainean jarri direlako txapelketan ere. Besteak beste, Nerea Ibarzabalek ganbarakoan zein bakarkakoan atera zituen gaiak. Baita Maialen Lujanbio LGTBIQ kolektiboko kide diren bi pertsonen nola botatzen duten ultraeskuineko gizonezko bat bagoietik. Baita Alaia Martin ere sexu harremana dituzten bi emakumeen irudiak margotuz. Horregatik uste du zimendu berria jartzeko unea aproposa dela. Emakume bertsolariek jarri dute Alea eta baita ere Alaiak aipatzen zuen aizpatasun eta alduntzerako sare konplize hori ere. Eta Nerea Ibarzabalek aipatu zuen magma horren moduan, ba, bulkada horrek zipriztindu ditu gainontzeko bertso sistemako beste elementuak ere. Esan nahi dut, begira zorroztuko bagenu, aurkituko genituzke eztabaidarako elementuak, baina ukaezina da gaur egun bulkada hori iritsi dela. Esate baterako ganbarako gaiak kontuan hartuko bagenitu, 8-5 aritu ziren genero perspektiba hori txertatu nahian. Are gehiago, goizeko ganbarako subjektuetatik 7 ez ziren izan gizon heldu eta zuriak. Seiko motzean gai jartzaileak Aitor Mendiluze eta Joanes Ilarregiri zehaztapen bat egin zien Aitorrek amaren paperetik kantatu behartzuela. Horrekin ez dut esan nahi gaia aipatze hutsa txalogarria denik, baina bai derrigortu dituela gaiarekiko lerratzea, horrela ulertu ditzakegu haurtrans baten gurasoaren begiradatik kantatutako bertsoak edo bertso eskolan aritzen den neskaren egonezina. Uste dut gai hoieke hautatzea sintomatikoa dela, gerian geratzen dela nun dauden etxeko lanak egiteko. Hori guztia ordea itxura aldatze hutsa litzateke, hori hezur mamituko ez duen gorputz bat ez balego. Sustraikolinak aipatu zuen gutasun berri baten bila badaudela lehenbiziko bihotz taupadak. Orain bihotz horrek behar du hezurra eragitu eta espero dut izatea gorputz bat elean hitza eta aldela irribarre konplize batekin.